Gera Euskadi askatzeko gerturi daukagu odolabre alde zemateko. Eusko gudariak gera Euskadi askatzeko gerturi daukagu odolabre alde zemateko. Irrintzi bat entzunda tontorrean, guazen gudarira nokikurriñan atzean. Bueno, beste urtebete ez gehiago, hemen gauz Matzitzakon gertatu zana gogoratuteko. 81 urte diez pasadana, eta urte domoruen, gaur be hemen gauz, itzaz gudarizek geure herrizen alde egin ebina gogoratuteko. Arek orduen egin ebin moduen, gaur geure tokaten jaku Euskal Herrizen alde lan eitzie. Temporik erakutsi dozku, gure herrizko arazue konponduteko tresna badeko guzela. Tresna hori herri sentimentu da. Sentimentu gogorrena geure euskerie eta egunerokotasunien lasai bizitzie da. Euskal Herrizen euskere barik ez dau ezer. Eta naiz eta euskerie jakin jente gehizenak gitzi erabiltzen da. Horreri buelta bat emon bidatzagu. Lasai bizitzie, pentsino duinek eukitzie da, biharra eukitzie, eta antrak eta gizonen artien berdintasunez bizitzie. Berdintasunen horretan, itzaz gudarizen albuen egon ziren antrak gogoratu nahi doguz. Eta horritzik, gaur, geure artien, hemen herri honen alde, lanien dauzen emakume dako gure artien, eta dekot gaur aurkeztuteko, itxosupeteko 3 emakumekin gozko gaur berba, alde batetik gure artin dekogu Euskal Legebiltzarkidie, EH Bilduko kidie dana Madalen Iriarte. Berak emakumeen gaie ardatzartute, hitz batzuk esango oskuz. Aurrera, Madalen. Egunon guztioi eta mila esker ona gonbidatzeagatik, benetan plazerra handia da. Iaz ere izan itzan eta aurten jende gutxiago bildu gara, baina borrokarako eta Euskal Herriaren etorkizunerako lanean aritzeko prest gaudenak gera. Begira, gaur emakume baten izena aipatu nahi dut eta aldarrikatu nahi dut. Dolores Muñagorri zuen izena. Ez duzue aurkituko ez entziklopediatan eta ez duzue aurkituko Wikipedian ere begiratzen balin badezue. Bera, emakume gipuzkoar bat zan. Gudari baten emaztea. Eta inguru hauetara etorri behar izan zuen, bere 5 semeak alboan hartuta, eta hemen jaio zen 6. alaba bakarrik etorri zen, eta hemen bakarrik zeuden itsas gudarien Andreek lagundu zioten. Bakarrik. Eta oso garrantzitsua iruditzen zait, itsas gudarien eguna gogoratzen dugun honetan, emakume haiek, Andra haiek ere gogoratzea. Izan ere hizkuntzaz aritu gara, orain dela gutxi. Iruditzen zait, Andra haiek gabe, ez genukeela gaur egun dugun Euskal Herria izango. Haiek lortu baitzuten euren seme-alabei hizkuntza transmititzea, kultura. Haiek eutsi baitzioten neurri handi batean berein senarren borrokarekin batera, Euskal Herriaren borrokari, Euskal Herriaren ekonomiari, Euskal Herria orduan zenari. Eta iruditzen zait zentzu horretan ezin ditugula emakume horiek inundik inora ahaztu, gure gaurkotasuna eta gure etorkizuna beste erabatekoa izango bailitzateke haiek gabe. Emakume horiek guztiak dira gogoratu nahi ditutenak, Bermiokoak, Mundakakoak, Donostiakoak, Iruñekoak, Durangokoak, Gernikako emakumeak, guztiak hainbeste sufritu zutenak, hain zapalduak izan zirenak. Gauzak ordutik ora asko hobetu direla esango dit baten batek, eta egia da,
Emakumeak ahaldundu gara, emakumeak elkartu gara, emakumeak ikasi dugu, emakumeak era honetako ekitaldietan gehiengo handi bat gara, iritsi gara hautetsiak izatera, baina lan asko daukagu egiteko. Lan asko daukagu egiteko, begira, atzo eta eran egun gaurko hau prestatzen ari nintzela, gogora etorri zitzaizkidan arrantza mundurako hain garrantzitsuak izan diren neskatila eta saregileak adibidez. Zuek agian ezagutuko dituzuenak, baina Euskal Herriko oso leku gutxitan ezagutzen ditugunak. Donostian ere portua egonagatik ez dauka Bermiokoak halako garrantzia eta. Haien lana invisibilizatua izan da. Haien lana berriki ezagutu dugu, berriki ezagutua izan da ein batean, baina guztiok dakigu zer nolako garrantzia izan duen arrantzaren etorkizunarentzat. Eta gaur-gaurkoz gauza bertsua gertatzen zaigu. Emakumeek bataz beste, gizonezkoek baino 7.500 euro gutxiago irabazten dituzte lan bera egiteagatik. Emakumeen 173 da, lan aldikako bat hartzen dutena, eta ez beraiek preziso horrela nahi dutelako. Baina gaur egungo sistemak horrela bultzatzen ditu ondoren emakumeak izan gaitezen, zaintza lanak egiten ditugunak, bizi iraunpenerako lanak egiten ditugunak, eta zaintzen ditugu haurrak, zaharragoak direnak, egiten ditugu etxeko lanak, gizonezkoak baino maila handiagoan. Eta zentzu horretan pentsatzen dut emakumeak oso egoera biolentoa bizi dugula. Baina ez da hori bizi dugun egoera biolento bakarra. Irailean bertan, Nazio Batuetako erakundeak egindako txosten batean agertzen zen munduko emakumeen 25%ak biolentzia pairatu duela edo pairatuko duela bere bizitzan zehar. Ez edozein motatako biolentzia, biolentzia sexuala, matxista, lanean esplotazioa, emakumeen trafikoa, feminizidioak, eta Nazio Batuen erakundeak esaten zuen horretarako hori gainditzeko harresi bat egin behar genuela. Harresia bai, baina harresi horretan eta harresi hori egiteko iristen garen artean izan ere ezin dugu ahaztu, egunero hiltzen dituztela gure inguruan emakumeak, baita Euskal Herrian ere 2017 urtean okerrezpanago 6 bat bai. Beraz hoientzako harresirik ere ez dago. Eta esaten zuen Nazio Batuetako erakundeak berdintasuna ez degula lortuko baldin eta biolentzia egoera horiek gainditzen espaldin baditugu. Berriki Frantziako Jean Jaurès izena duen fundazio batek inkesta bat egin du Frantziako emakumeen artean, eta Frantziakoa dakart gizarte antzekoak izan daitezkeelako. Emakumeen 12% bortxatuak dira, 51% aurrak direnean edo nerabeak direnean, eta 49% helduarora iristen geranean. Beraz, badaukagu egoera biolento bat gure eguneroko bizitzan, eta badaukagu egoera biolento bat benetako biolentzia jasaten dugulako. Eta nik beti esaten dut gu garela, gure aizpak direla, gure alabak direla, gure lengusinak direla, gure amak direla pertsona horiek. Eta ezin dugula, ez gelditu eta ez isilik gelditu egoera honen aurrean. Zer gehiago dio Nazio Batuetako erakunde horrek? Espainiak bere gomendioak ez dituela betetzen. Bere gomendioen erdiak edo betetzen dituela Espainiak. Beraz, emakume euskaldunak bizi gara, menpeko gaituen estatu baten menpe, baina gainera gure eskubideak defendatzeko garaian, Nazio Batuen erakundeak emandako gomendioak ere betetzen ez dituen estatu baten aurrean. Oso egoera larria pairatzen dugu honen bestez. Horregatik Euskal Herria Bildutik datorren martxoaren 8an egingo dugun plantoari begira, grebari begira, huelgari begira, egingo dugun hori edukiz bete nahi izan dugu. Euskal Herritik begiratuta edukiz bete. Emakumeok izan behar dugu eskubidea geure bizitzaz erabaki ahal izateko. Emakumeak izan behar dugu eskubidea gure herriak zer nahi duen izan
esan ahal izateko, eta beste garai batzutan bezala izan baldin bagera askatasunaren aldeko borrokaren ardatz, orain ere emakumeak hor egon behar dugu, zalantzarik gabe, gure askatasunagatik eta gure herriaren askatasunagatik, eta dependentziak arazo guztien aurrean dependiente egiten baldin bagaitu, pentsa pentsioak edo pentsa zergatik ez daukazkagun behar adina pediatra edo pentsa zergatik adibidez gure funtzionarioek ezin dituzten egin beraiek erabakitako lanorduak, gauza horietaz aparte egon behar dugu borroka horren erdian, lortuko baldin badugu borroka hori erakutsi dugulako historian zehar, erdian gaudenean lortzen ditugula herri honen askatasunaren aldeko hainbat eta hainbat urrats. Eta hau ez dugu bakarrik egingo. Hau egingo dugu gurekin batera herri justu eta duin bat nahi duzuen eta horren alde beti borrokatu izan zareten gizon guztiekin. Zareterako gure aitak, gure anaiak, gure nebak, gure aitzitzek, gure aitonak, gure senarrak eta gure gizonak. Eta hori gertatzen dan bitartean zer? Hori gertatzen dan bitartean gauza asko egin genitzake. Izan ere adibidez Eusko Jaurlaritzak bere aurrekontuaren oso zati txiki bat baino ez du erabiltzen berdintasun lanetarako. Nazio Batuek dioen hori egikaritu ahal izateko, hau da berdintasuna behar dela egoera biolento hau gainditzeko, 0,11 bakarrik. Horregatik nik lehendakaritarako nire hautagaia aurkeztu nuenean Euskal Herria Bilduren izenean irakurri egingo dizuet testualki zer esan nuen legebiltzarrean. Andrea naiz, emakumea, legebiltzar honetako gehiengoa bezala, humanitatearen erdia bezala, baina hori ez da garrantzitsuena. Feminista naiz, feministak gara, hori da garrantzitsua. Eta gaur feminista hitzarekin gainera aldarrikatu nahi nuke, ez zaiola beldurrik eduki behar. Feminista garela esaten dugunean berdintasuna baino ez dugula nahi. Horixe dela gure erronka bakarra eta horixe dela gure borroka. Seguru aski egun hauetan entzun ahal izango dugu Islandian 1975 urtean emakumeek egin zuten planto egin zuten, erabat planto, gelditu egin zuten ekonomia. Ordutik Islandiako egun harri saltxitxaren eguna deitzen zaio. Izan ere, dirudienez artean herrialde hartako gizonezkoek etzekiten kozinan ondo egiten eta supermerkatuak hustu egin zituzten saltxitxez, saltxitxak erosi zituzten, saltxitxak eta jogurrak. Alderdi kontserbadoreenek ere nolabaiteko barrea egin zioten emakumeen jarrera harri. Baina handik urtebetera 1976 urtean Islandiak lortu zuen munduko mailako rankinean lehenengoa den berdintasun plana. Badago detaile bat egun hauetan irakurtzen aritu naizena, adibidez Islandian haur bat gaixotzen denean, lehenengo aitari deitzen diote. Aitak hartu dezan ardura hori, aitaren enpresak hartu dezan ardura hori. Detaile txikiak dira eta gainera plan hori askoz ere zabalagoa da eta urte askotan herrialde aurreratu batek egin duena. Baina hontaran etorren Islandiak hori egin dezake estatu bat delako eta gu ez gara estatu bat. Estatu bat izateak ez digudana konponduko, baina ez palin bagera estatu bat ezingo ditugu hartu gure eguneroko beharren eta gure eguneroko nahien inguruko erabakiak. Eta horixe ere aldarrikatu nahi nuke eta dei egin emakume eta gizon guztiak egon gaitezen hain zuzen ere lan horretan. Euskal Herria Bilduk egiten ez palin badu, ez du inork ganoraz egingo. Hortaz, konbentzituta nago erabat, guk egin behar dugu, gu gaude hain zuzen ere aldarrikapen horren erdi-erdian. Herri honek bizi iraundu, badu hizkuntza bat, badu kultura bat, borroka baten ostan onaino iritsi gara, eta orain lekukoa guk hartu beharra daukagu. Eta guk hartu beharra daukagu herri honek aurrera egin dezan, zentzu guztietan aurrera egin dezan, hartu beharreko lekukoa. Horregatik, gogoratu nahi ditut gaur orduko emakume haiek entziklopediatan azaltzen ez diran Dolores Muñagorri guztiak, horregatik gogoratu nahi dut geroztik lekukoa hartu duzuen emakume guztiok egin duzuen lana, eta gonbidatzen zaituztet emakume eta gizon guztiok borroka honetan aurrera egin dezagun.
Beraz, hilaren 8an planto egingo dugu, eta hurrengo egunean ere lanean jarraituko dugu, eskuartean dauzkagun erronka hauen guztion alde. Batzuk eta besteak, emakumeak eta gizonak, Euskal Herri duin eta justu bat nahi dugun guztiak. Beraz, gora emakumeak, gora gurekin egon nahi duzuen gizonak, gora Euskal Herria librea. Meritxell Elgezabalek, gure Bizkaiko juntakidie danak, itsas gudarizen lana eta izatie kontutan hartute, berba batzuk esango eskuz. Aurrera, Meritxell. Eskerrik asko eta eguerdion guztioi. Behintzat, nitzako egia da, batzegina dela beste urte batez, Bermeora etortea, egun berezionetan, goizeko omenaldian parte hartzeko eta hango ekitaldean be parte hartzeko. Eta hasierrek esan dauen moduen, bier, 81 urte betetzen direz, Euskal Herriko historian itsas gertaera garrantzitsuenetako batetik. Garrantzitsuenetakoa ez bakarrik historikoki, maila politikoan eta gizaki mailan be oso garrantzitsua izan zen. Eta matxistakoko borrokea zentzu askotan oizkanpoko gertaera bat izan zen. Aipatu beharrekoa da, Euskal Gudontzidian parte hartu zaurien gizonarek, pertsona arruntak zirela, gudarako prestakuntza berezirik gabekoak, bat batean, arrantzalearek, gudari bihurtu ziren gure askatasunaren defentsan eta gure herriaren nortasunaren defentsan. Eta nik uste dut, horiek direla benetazko heroiak, gertaera berezi baten aurrean edo egoera berezi baten aurrean dana emoteko prest dauzen pertsonak, euren bizia emoteko prest dauzen pertsonak. Ze aipatu beharrekoa da, eta ez dugu ahaztu behar, euren baliabideak eskasak izan dabe eta indarrak desorekatuta egon dabe, matxitzakon egondako gertaeran eurek erakutsitako erresistentzia itzela izan zala eta marinelek erakutsitako ausardia, gizatasuna, balentria, euren balioak eta ekimenak guztion memorian, guztion gogoan egon beharko liratekela beti. Eta nik uste dut Euskal Herriak ez leukela inoiz ahaztu behar han gertatu zana, ze uste dut oso garrantzitsua dela guztiok hori gogoratzea. Ze gainera, itsasora begira dagoen herria da gurea, eta oin dela 81 urte gertatu zana, gogoratzea eta balioan jartzea ezinbestekoa da, batez be gure kulturaren eta gure historiaren parte direzelako. Eta horregatik, funtsezkoa eta ezinbestekoa da, gure herriaren, Euskal Herriaren historia ezagutzea, itsas gudarien oroimena gordetzea eta hurrengo belaunaldiei be ezagutaraztea eta transmititzea zen nolako garrantzia aukeban eta zen nolako garrantzia daukan han gertatu zan. Gure herriarentzat gogorra eta tristea izan bazan be, uste dute arro egotuko modukoa dela eta guztion memorian, guztion gogoan, memoria kolektiboan be leku bat zalantza euki beharko leukela zalantza barik. Eta Maialenek egin dauen moduen, eta berak aipatu dauen moduen, datorren astean, hain zuzen be martxoaren 8an eta urtero lez egiten dugun moduen, emakumearen nazioarteko eguna ospatzen dugu, eta beste modu batera ezin izan zitekenez, aipamen berezia egin berotzagu aurten Euskal Gudontzidian parte hartu zaurien emakume guztiei. Euren lana isilua izan bazan be, eurek andrasko hauek erakutsitako balentria eta ausardia, fasismoak urratutako giza eskubideak eta idealak defendatzeko itxela izan zala eta uste dute aipan berezia egin behar dugula emakume hauei. Beraz, joan dadila emetik gizon eta emakume guztiagoentzako lehenengo eta behin gure aitortza, gure errespetua, gure oroimena eta gure eskerrak. Ze indarrak desorekatuta egon dabe, danak bat egin zaurien gure herriaren defentsan eta altzamendu totalitario eta atzerakorrari aurre egiteko. Eta, 81 urte pasa dira, bai, eta sasoi haietatik gaur egunera, gauza asko aldatu badira be, ondino be, gauza asko dauz be aldatzeko, ezta? Ze sasoi hartako gizon emakumeek fasismoaren kontra borrokatu behar izan basaurien be, gaur eguneko belaunaldiek, nik esango nuke beste erabateko fasismoari be aurregin beharotzagula, ezta? Eta gure, herritarron bizitza zuzenean kaltetzen dauzen politika neoliberalei be aurregin beharotzagula.
Hordeko guz adibidez, eskubide sozialak urratzen dauri esan murrizketak, langabezia, lan prekaritatea, pobrezia, bazterketa soziala ezta. Nik uste dut edan artean guzti horiei aurre egin behar dotzagula. Eta ja hemen gure lurraldean, hemen Bizkaian, krisia gainditu dugula esatea gustatuko litzaiguke ezta, eta Bizkaitar guztion oinarrizko beharrak beteta dekoguzela, baina hori gaitzez, egun daukaguzan adierazleak eta datuak, esaten daurie egoera ez dela ainona eta ondino gauza asko egiteko dauzela. Ze gaur egun, eta hainbat alditan salatu izan dugu, milaka persona doz ondino bazterketa egoeran, pobrezian, kalean, eta batez be, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak ez daurilako beharrezkoak direzan neurriak eta erabakiak hartzen eta gainera be, ez daurilako beharrezkoa dan kudeaketa on bat egiten. Ze egoera kaskarrari, buelta emoteko edota gauzako betzeko, erabakiak hartu beharrean eta beharrezko neurriak esarri beharrean, dotzagarri eta keskagarri ikusten dugu egunotan, zelan agintean dauzen PNV eta Alderdi Sozialistako agintariek, proiektuen salmentan oinarritzen direzan politikak bultzatzen ari direzela, marketing handiak egiten ari direla, edo makroproiektuetan oinarritzen direzan politikak bultzatzen ari direzela, eta askotan errealitatetik urruntzen direzan mezuak zabalduz inolako konplexu barik. Eta zentzu horretan be, azken 2 urte hauetan, zauzer nabarmendu egin behar badugu aldundiari nola doala lan gatazkak dira. Ikusi izan dugu, eta oso ezaguna da, zelan legegintzaldi honetan langileen protestak nagusiak izan direla gure kaleetan, ezta? Besteak beste, kalera urten direz, Bizkaiko zahar egoitzetako beharginek, Bizkaibuseko langileek, TMB Arraiz hondakinak kudeatzen dauen plantako langileak baita be, edo Bilboko Arte Ederren eta Guggenheim Museoetako langileek, ezta? Ondino, azken hauek, Guggenheim Museoetakoak ondino epaitegietan dauz, euren eskubideak defendatzen ezta. Guzti hauek izan dira oso burruka luzeak, oso burruka latzak, eta langile guztiek hauek hor egon dira buru belarri euren eskubideak defendatzen, eta gaur egun ondino be batzuk hor da bizezta, euren eskubideak defendatzen epaitegietan. Eta bitartean, zer egiten daue bai PNV da eta bai PSek, betikoa, ez da, ohikoa. Zeharka jartzen daurie euren burua, gatazka hauek eurekaz zerikusirik ez baleuko moduen, eta askotan entzun izan dugu zelan, gatazka hauek, eurek ez dekila inolako erantzunkizunik gatazka hauetan, ez da. Egotekotan, agian, zerbitzu hauek kudeatzen dauzen enpresetan, geratzen dela erantzukizun hori, ez da, eta nik uste dut hori oso larri, oso keskagarri dela ikustea, agintari hauen ardura eza. Eta zeintzuk eta zenbet direz, eurek esarritako politiken ondorioak, asko eta oso larriek. Batetik, ez dago diru publikoaren kontrol zehatzik eurek ataratako kudeaketa publikoetan, eta horrez gain zer dator, kristolako murrizketak, langileengan, daukiesan lan baldintzengan, inpaktu larria, baita be, kasu batzutan ikusi dugu kaleratzeak, prekarizazioaren kronifikazioa, ikusi dugu baita be zelan zerbitzu publikoaren kalitatea berantza joan dela, eta abar, ez da. Eta haurek, esaten daurie, hori ez dela euren erantzunkizuna, eta holan geratzen diriz, ez da. Eta zori gaitzez, hori da gaur egun daukagun errealitatea. Eta langabeziari jagokonez, egun be daukaguzan datuak, ez direz oso positiboak, ez da, nahiko keskagarri direz baita be. Bizkaia adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoko bazterketa sozialik eta pobrezia altuena daukan lurraldea da, non prekaritatea, behin-behinekotasuna eta denborazkotasuna ohikoak dira. Eta hemen gure lurraldean, Euskal Autonomia Erkidegoko okupazio tasarik basuenena dekogu eta langabezi tasarik altuenena dekogu. Eta hain zuzen be, Enkarterriko, Ezkerraldeko eta Bilboko langabezi tasak bereziki oso keskagarriek eta oso larriek dira. Eta guztioneri baita be, gehituen behar dutzagu, langabezian dauzen gazteek eta emakumezkoen langabezi tasa horiek handitu egin direla azken hilabetekaz konparatuta. Eta gauzak horrela argi dago, gero eta desorekatua dagoen Bizkaia batean bizi garela. Horregatik, pobrezia
eta langabezi tasak altuen diren une honetan, beharrezkoa ikusten dugu eta sarritan aldarrikatu dugu eta exijitu dugu lan harreman eredu bat osatzea, Estatu espainoletik datozen erreformak alde batera usteko eta gure bide propioa egiteko. Eta ze gertatzen da pentsinoekaz, ez da gaur egun pilpilean dagoen gaia eta ez arrazoi honenengatik. Hemen aipatu beharrekoa da, egunetan Bizkaiko pertsona nagusiek erakusten ari zarien kemena, konpromisoa eta indarra, ez da. Ze posgarria da benetan gutzako egunetan ikusten garen pertsona nagusi guztiek Bilboko kaleetan eta hainbat herriko kaleetan euren eskubideak exigitzen eta aldarrikatzen. Egia esan oso larria da benetan pentsionisten kolektiboak bizi dagoen egoera ikustea, ez da oso larria benetan eta oso kezkagarria da ikustea zelan urteetan lan egindako nagusiek, alargune, pentsiodunek, azken urteetan izandako murrizketaz gain, Madrilen pentsioekaz egindako kudeaketa txarraren eraginez euren etorkizuna zalantzan ikustea. Eta hori kezkagarria bada, lotsagarria da ondino be, EAJak, PSek eta Alderdi Popularrak euren politikekaz, bere ardurei lepoa emonda bizi direla, eta pentsiodunei 1.080 eurotako gitxienezko pentsioduina izateko aukera urratzen jakiezala. Eta, jarrera horregaz, argi ikusten da, pentsionista askok, bazterketa eta egoera eta pobrezia egoeran jarraitzea sustatzen adiri dizela. Eta nik uste dut ez dagoela inolako eskubiderik horretarako. Bada ordua, pentsiodunei esarri jaki esan murrizketa politikakaz amaitzeko, ze pentsiodunek urteetan lan egin eta kotizatu daurie. Eta nik uste dut badala sasoia zigorra eta murrizketak politika horiekaz amaitzeko. Bada sasoia Euskal Herrian babes eta gizarte segurantza sistema propio bat erdiesteko pertsona guztientzat pentsio publiko duinak bermatzeko. Beraz, lagunok lan itzela dekogu aurretik, batez be egoera guztioneri buelta emoteko eta involuzio eta egoera injustu guzti hauekaz amaitzeko. Gertatzen ari dena guztion arduria da eta guztion eskubideen alde borrokan eta lanean jarraitu behar dugu. Edo zelan be, gauza guztiek ez dira negatiboak, ez da gauza positiboa be badauz gure lurraldean, eta daroagun legegintzaldi honetan, eta batez be, Euskal Herria Bilduren ekimenari esker, lorpen estrategikoak be erdietxe dira, ez da. Hor dekogu gardentasun foru arauaren hobetzea, lortu dugu baita be gure ondareari buruzko konpromesu eta ekimenak burutzea, 40 urteren ondotik, katastroaren berrikuspena lehenengo aldiz egitea be, lortu dugu udal erresidentziak aldundiak bere gain hartzea be, aurrera pausuak emon direz, erreforma fiskalaren debatea be, zabaltzea lortu dugu, eta Bizkaia parte hartzago bat egiteko, mai bat osatzea be lortu dugu. Badoz beste batzuk be, nik uste dut labur bilduz hauek direz lapurbet aipatu beharrekoak. Gure degun guzti ez badabe, gitzienez lortutakoa garrantzi handikoak dira. Beraz, eta amaitzeko, dakizuen ez datorren urtean, udal eta foru hauteskundeak ospatuko duguz barriro be, urte bat besterik ez dekogu, norabidea aldatzeko eta bestek esarritako jarrerak eta katzak zuzentzeko, ezin gara erlasatu, lanean jarraitu behar dugu, tinko, erronka itzela dekogu aurretik, eta zuon laguntza ezinbestekoa da. Beraz, animo, aurrera segi, eta eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, Meritxell. Eta orain, gure herriko alkatiedan Idurre Bidegunenek, herriko egoerataz berbaingo dozku. Aurrera, Idurre. Egun ondan hori, gaur memorize zaintzie eta zabaltzie importantie dabe bai, 80. urte hurrena ez izan dabe, urtez urte batzen gara eta benetan eskertzeko da batu garan danok, oroitzeko batzen garalako eta oroimen horretatik omenalditzu hau hitzeko bai itsasgudarizeri eta euren familizeri hemen komenta izan den moduen, nire aurretik egon dizen 3 pertsonak, ez da, bai Asierrek, bai Meritzelek eta bai Maialenek komenta dabien moduen. Garaiaretan, diferentzi handi bet ikusten dut eta nire gaurko mezue
emakumeen nazioarteko egune datoskun ezkero hortik bideratuko dut. Garaiaretan gizonak ote esan dizen batailaren lehenengoko filen. Eta momentu honetan zorionez hori da aldatu dan gauzetariko bat. Gure batailek segiten dau Euskal Herriaren demokrazizen eta askatasunaren defentza horretan politikan sinisten dugunok segiten dugu lanien honetan, bai momentu honetan zorionez emakume gehiago gauz, eta gaur ikusi besterik ez da, hemen atzien dakusen pertsonak, ez da. Ikuspuntu eta abiapuntu desberdinetatik gatoz gizonak eta emakumeek. Azkanien danok jaso dugun eziketie be diferentia izan dalakon, eta eziketie jaso dugunetik eta diferentzi hau batzutan traba bihurtu badabe leku batzutan eta esparru batzutan, bestalde batetik positibo edala pentsaten dut. Aurre gaitzita emakumeen parte hartzie politikan hain importantie. Pentsatzen dut emakumeek hauzen lekuetan, esparru horretan, politika hitzeko moduek be aldatzen gabiltzezela eta horrek herrizen be apurrapurke aldaketak igarten diela. Zorionez emakumeek heldu gara politikara eta honek politika hitzeko modue aldatu dau eta esan behar dutena da egizedan arren legien aurrien berdintzue garala edo eskubide berdinek dako guzela askotan entzuten dan arren errealidadien danotakigu hau ez dugule topaten. Emakumeok erakutsi behar dugu, gizonak baino sarritzen gehiago, esfortzu gehiago behar dugu, demostra behar dugu zen gauzek. Geure bizitzako esparru guztizetan be, sarritzen 10 bat izan behar garala sartu dozkuie buruen. Lanpostu berien, lehen komentadan moduen, lanpostu beraitzeko ondino soldata ezberdinek ikusten duguz lanpostu askotan. Zaintza lanak askotan emoten dau emakumeenak bakarrik dizela. Boterie dauen lekuetan, sarritzen dauzen baldintzek aitzik esango lekidot dala, ez dau emakumerik askotan. Eta hori enpresa munduen ikustie besterik ez daku. Gure unibertsiadietan enpresa ikasketak ikasten dauzen pertsonak, gehienak emakumeek diez. Bai, gero enpresa mundure heltzen garanien emakumeek, zuzendaritza mailan emakume oso gitzi ikusten da. Eta ikusi besterik ez da, Confebask eta CEBEK eta argazki horrek, ez da, dana gizonezkuek. Botere gunietara, beraz, ondino, zailtasun askogaz iristen gara emakumeek, eta sarritzen esango lekidot, gizonezkuen trajietan sartzen saiatzen garan eskero, horrek sakrifizio pertsonal handiz dauek suposatuten zola emakume bateri. Eta politiken danotakigu, zerrendat paritaizuek eitzeko erabakize hartu zanetik emakume gehiago aurkezten dela zerrendatara, ikerketa bat dau hortik, Madrilen ministruek zenbatek dakoien seme-alaba kopuru dakoien eta ministra izatera heltzen dizen emakumeek zenbat seme-alaba kopuru dakoien. Horretiez kostu pertsonal ekstrak politika gintza egiten dugunok bebai, sarritzen asumiten dugunek. Eta hau da realidadie, naiz eta legien aurrien eskubide berriek dakusela esan, eta hori hau landa, gero, errealidadien topaten gara ondino, hainbat trabagaz, ezta? Egoera hau danon artien aldatu behar dugule argi dakot, bakotzak aldauen lekutik, bakoitzak dakon esparrutik. Eta EH Bilduk, apostu zenduen jau. Zesarritzen honetaz gauzetaz berbaitzen dugunien danok hauz de acuerdo, eta danok daku adostasunetara heltzi ez da esaten gatza. Gero errealidadien martzan imin bidizenien ekimenak aurregoten diaz diferentzizek. Eta EH Bilduk esan behar dut, gaur hemen ikusi besterik ez dau, legebiltzarkidiek Bizkaitzik, Gipuzkoatik eta Arabatik erondogu zen buruek, 3 diez emakumiek, pentsen dut lehenengoko aldiz, historian gertatu zana esan zanela alderdi batek aurkezten dauzen buru guztizek emakumiek dizela. Eta bermion be, Euskal Herria Bilduk erabaki zauen alkate emakume bat gure dauela, eta hemen gauz ez da, zorionez, apostu hori egin zanelako bebai emakume bat alkatetzara ailegateko. Beraz, aldaketak dauz apostu zenduekin dizelakon. Momentu honetan, EH Bildu gobernuen gauzenak udalien, 7tik 4 emakume gauz, eta hau oso positiue da. Eta ganera normalien beste udal batzutan pasaten dana, izaten da, emakumiek gobernaten hasten dienien, normalien urigintza gaizek eta gizonezkuek eruten dauie,
eta gai sozial hauek eta emakumiek. Bermion hori ez da pasaten, justu alderantziz, gai sozialak gizonezko batek eruten dauz, eta emakumezko batek urigintzako gaizek. Eta hone gauzek igarritzen diez. Oso maskuliniz eta dauzen lekuetan, emakume bat zartzen danien, gitxik eitzen dizen gauzetiez, kanbizo kulturalak danotak igu gitxik zirimiriz elezungi dizela bustitzen, honek aldaketak suposatzen dauz gure herrizen, gure jendartien. Taldien argidaku, azkenien eitzen duzen ekimen eta politika guztizetan, ikuspegi feminista hori barneratu behar dugule. Umientzako guniek plantieten dizenien, adinekuentzako ibilbide osasuntzuek plantie gendu zenien, irisgarritasunetaz, aksesibilitatez berbaitzen dunien, aldezarra bizibarritzeko ekimen ezberdinek plantieten duzenien, parte hartzeko aukerak eta hainbet izan duguz azken urtietan emoten dugu zenien, balore eta geure hizkuntzien transmisio ezela egin behar dugun plantieten dunien, edota jaizek eta kirolekintzak antolatzen dizenien, euretan danatan emakumien perspektibie barneratute daku, eta hau importantie da. Eta ez da bakarrik emakumiek gauzelakon boterien, edo alkate emakumie dalakon, baizik eta taldiek oso barneratute dakolakon gai hau. Eta argi esan behar dugu bai, alkate emakume eta feministe batek, naiz eta betaurreko morauek emini, urrunera behituten dunien eta ondo ikusten badakigun, ondo interpretaten badakigun, zer dauen pasaten eta zer etorri lekiden ondo interpretaten badun, hori bakarrik da posible, erraldoiek, nire ingurun dakotezen pertsona erraldoiek, itxi doztielakon momentu konkretu baten, euren sorbaldatara izeten, permitu doztielakon eta lagundu doztielakon, eta bide errez hau emintzen zueneko egize da, alkate batek eta alkate emakume batek gauza asko errez eukitzen dauzela. Beraz, eskerrak talde kide guztizei emetik zauzien hori. Benetako lankidiek topa dotez, eta beraz, ez dut esango nik neure papelien zailtasunek eukidotezenik. Bai, gauza asko dakusela ondino hitzeko. Alegin honetan, gure herrizen ikusten gendun behar-beharrezko edala pertsona profesional bat politika guztiz ekeitzen dugu zenatan ikuspegi feministe hori sartuteko, barneratuteko, behar-beharrezko edala ikusten gendun berdintasun agente bat okitzie, profesional bat. Zegu azken urtietan saiatu izan garan lanak eitzen, etorkizunien garantizeteko guitzen gabiltzen lana, zeuzelan segiko dala eitzen, pentsaten gendun behar-beharrezko dela hor teknikari bet eukitzie. Eta lortu dugu, por fin, berdintasun teknikari bet adostasun zabalagaz gure udalien lanien okitzie. Eta beran lana da, alde batetik, hezkuntza zentruekaz eta emakume talde ezberdinekaz, hor daku errosape potente bat, feminista talde bidakuz momentu honetan herrizen, orduen eurekaz, elkarlan aitzi hori da funtsesko, oinarrizko lan bat. Eta ez dakit badan horren emaitzatariko bat edo, martxoak 8 oso potente dator herrizen. Oso potente dator, alde batetik, lehen Maialenek komenta dauen moduen, martxoak 8 zen, planto egune plantieten da, paratie plantieten da, ez bakarrik lan produktibuen, hau da, lan produktibo edo soldata baten truke lanien gauzen lekuetan, baizik eta beste lan asko itzen dizenak espaleki dizegin, azalaratuteko gure erreze paraingo leki dela, ez? Hor, Islandian hasi eta beste hainbat herrialdetan erunden iniziatiba oso potente bat da, eta da azalerazteko emakumiek dakon papel importantie herrizetan. Eta emakumiek itzen dauen papel hori para balekide, herrize para itzen dela demostrateko. Horretarako plantieten da martxoak 8ko parue, eta Bermion be, hainbet bai lantegizetan lanien dauzen emakumiek, bai sindikatuetakoek, bai lehen esan duten, bai errosape eta feminista taldiek, udala berak, babes oso zabalagaz, martxoak 8ko parue plantieten da, eta plantieten da kale jira bat, 11etan hasiko dana, Goiko plazatik, lehen esan dutena azkenien, emakumiek paraten garanien zenbat gauze parako leki dizen kaleratuteko. Aldauenak, badakigu alanda guzti, batzuk ezin jauiela olako paro bat egin, bai aldauen moduen animeten zaitzutie martxoak 8 zen
egin aldogune, bakoitzak egin aldauena egiteko. Eta martxoak 8 inguruen, badakizue, hainbat hitzaldi, hainbat programazio oso zabala, eta hori da Bermioko andrak mobilizeta dauzelako. Bermiok, pentsatzen dut, gauza asko dako zonak, arrogotekoek. Bat, non bizigaran, zelako lekun bizigaran, izaroparien, aurrez aurre, da alde batetik gaztelugatze, da beste alde batetik urdaibaiko atie gara, ez da? Lekuei zoragarrize, geure berbetiegaz, geure kulturie, tradizioek, gauze on asko dakuz. Pentsatzen dut gauze bat oso ona dakune dela, herri oso aktiboe garala, movimiento askoko herrize garala. Dolan ez dauenak ikusten da, ez dauelako bizi herrize. Zebenetan gure herrizen dauzen talde kultural, sozial, kirol taldiek, eta eurek antolatuten dauen hainbet eta hainbet ekintzak, itzen daurie gure herrize aktibe, gure herrize dinamize, gure herrizen bizitzasune emon. Eta beraz hori lujo bat, holako herri betokitzi benetan arrogoteko da, eta martxoak 8 zen be, igarri deizela, Bermion aktivismo hori, Bermion movimiento hori, Bermion dinamismo hori, Bermioko andra kalera urteten dakigule, eta seguru nau, haulan ikusko dugule. Nire gaurko mezue, beraz, urrengo asteko egun garrantzitsu horregaz ikutute etorri de, nazioarteko emakumeen egune dugulako, eta zita garrantzitsu bat daukagulako. Garrantzitsu edalako, ez bakarrik zerreitzen duen, baizik eta zelan eitzen duen bebai. Guk udalien argidaku pasinu gazeitzie gauzek oso importanti dela, ilusinu gazeitzie gauzek oso importanti dela, eta balore batzuk transmititi oso importanti dela. Justizi sozialetik, berdintasunetik, respetutik, eta batez be, talde lanagaz. Haulan lortuten dizelako fruituriko bienak herri honetan. Beraz, aurrera, zuen injarragaz, zuen ilusio guztizegaz, zuen pasino guztizegaz, aurrera, itzaz gudarizek emon zauien moduen, geu bedana emoteko prest, eta seguru nau pasino horretatik emaitza ederrak lortuko duguzela. Eskerrik asko.